Bai, justo gaur dakagu ja aste bat gaur zabalduko da, depia, boskatzeko eta 10 finalista ditugu ja, ekaineko lehiaketako 10 finalista ditugu eta gaur esango ditugu 10 izenak. Bueno, 10 izen hori botako ditugu, hemen irratien bota behar ditugu txurru. Eta lehenengoa, 2. 3. Gero, 4. 5. finalista, 6. finalista. Eta gero, Zarauzetik nola Oriora, Kostaldera berriro, Ander Mendizabal. Hau aukien duen aurreko hastian gutarak programan, eta meni txispatako ezizena, eta Zukaldea lehitzen da. Oso bizo, oso onan ikuste, jasoitxugun bizoirik preparauena onena bonitzat, Osea, oso potentia. Aurkezleari gehien gustatzen zaiona jauna. Bai, nik ez dut elegitzen, hau da. Berak ez dut aukeratzen hori da. Eta nik ez dut elegitzen, baina bueno. Hori da 7. Gero, 8. 9. bat. Eta 10. Oingo lehiaketan jaso ditugu, 23 bidizio. Eta bueno, 10 finalista ditugu, eta boskau alda, urrengo astera arte, asteazkenera arte, osea, eko astetxo bat boskatzeko. Eta bueno, irabazleak jakiteko, eta 500 euro emoteko, lehiakide onena.